batetik, esan behar dut, Gipuzkoan bizi den arabar gisa, esan behar dut oso esker honez hartzen dugula Gipuzkoan bizi garenok, zenolako kezka hartzen duen EAJ-aren legebiltzarkide taldeak Gipuzkoan gertatzen denaren inguruan. Batzuetan Gipuzkoako biltzar nagusiek ere ematen du legebiltzar honek. Pentsatzen dut batzuetan ere Bizkaitar eta arabar gisajoak inor ez delako beraiekin arduratzen. Eta hain zuzen ere nik uste dut datuen arabera behintzat Bizkaian eta Araban dauden zenbait egoera benetan askoz kezkagarriagoak direla Gipuzkoan daudenak baino. Beste alde batetik ere ezin dut ulertu egiten duzuena, zuek koherentziaren maisu eta ez da ulertzeko modurik. Iaz Gipuzkoan eta onartu zenituzten aurrekontuak, Gipuzkoan ez ezik toki guztietan, egonkortasuna, instituzioen egonkortasuna funtsezkoa zelako, etorkizunerako hori zen funtsezkoena, eta aurten aldiz aldatu duzu irizpidea. Ematen du krisi egoeran ez gaudela, gauzak aldatu direla, ez dakit ze aldatu den, ez dakit non dagoen zuen koherentzia, zuek beti koherentzia, lekzioak ematen gainontzeko guztiei, beti atzera begira, beti ispiluarekin, atzera begirako ispiluarekin. Kasu honetan ere ez dakit non dagoen koherentzia. Iaz gauza bat esan, duela 2 urte gauza bat esan, eta orain kontrakoa egin. Eta orain esaten duzue, egin duzuela, benetan eredu desberdinen arteko talka dagoelako. Eta lehen esaten zenuten ez genitula gauzak hain desberdin egiten. Eta orain ematen du baietz. Orduan ez dago ulertzeko modurik. Gipuzkoako atalarekin amaitzeko esango nukenik baietz, eredu desberdina dagoela, eredu alternatiboa dagoela, ikusten dela. Noski, Gipuzkoan egiten duguna ez da egin nahiko genukena. Ez da gure eredua, baina indar harremanen arabera egin behar dugu. 50 batzarkidetik 23 dauzkagu. Eta horren arabera egiten ditugu gure politikak. Eta alde horretatik esan behar dugu, langile publikoen egoera eta baldintzak mantendu eta hobetu ditugula, klausula sozialak ezartzea lege bihurtu dugula, eragile eta sindikatuekin elkarlanean, zerga politika aldatu dugula, onerako, behintzat ahal izan dugun guztia, tokiko garapen eredua martxan dagoela, eta horretan dagoela benetan inbertsioak egiteko modua eta bidea, eta lan erreformari gure partetik alik eta muga gehien jarri dizkiogu. Zuek aldiz, ez duzu inolako arazorik, lan erreforma hori babesteko, implementatzeko, eta horren arabera ere elkarrizketa sozialaren maila martxan jartzeko. Hori bai, Confebaskeko mafia guztia oso pozik dago zuekin. Eta erabat salduta dauden sindikatuak, UGT eta komisiones alegia ere bai. Horiek oso pozik zuen politikarekin. Gu beste gauza batzuk ere egin ditugu. Kabia adibidez proiektua, non publifikatu ditugun 3 adinekoentzako egoitzak eta gainera langileen baldintzak eta mantenduz. Eta alde horretatik eta esan beharko nuke Bilduk baduela enpresa munduarekin harremana. Aipatu dituzu enpresa txiki eta hartainak, gauza bat esango dizut. Enpresa horietatik langile asko Bildukoak dira, edo Bilduri boto ematen diote, baina enpresa horietako buru askok ere EH Bilduri ematen diote botoa. Gipuzkoan eta gainontzeko herrialdetan. Eta esango dizu gauza bat, enpresa buru horiek ez dute beraien burua bat ere ordezkatuta sentitzen adegiren partetik. Eta Arantza Tapia sailburuaren partetik ere ez. Hori ere esango dizut, esan digutelako. Harremana daukagu beraiekin eta esan digute hori horrela dela. Alde horretatik guk uste dugu gauzak beste modu batez egin daitezkela. Aipatu duzunean egoera ez dela larria, nik ez dute datu zera horretan, datu bataila horretan eta gehiegi sakondu nahi. Baina nire ustez, nahiko adierazgarria da, adibidez gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan 450.000 pertsona pobrezia, txirotasun arriskuan daudela esatea. Eta ez da guk emandako datu bat, baizik eta Karitasek eta beste batzuk emandako datua. Beste alde batetik ere gaur egun eta gure 3 herrialdetan badira 100.000 pertsona baino gehiago egunero jaten dutenak elikagaien bankuetatik. Eta hoiek gu bizi garen auzoetan bizi dira. Gu ez gara beste toki batzuetan bizi. Gu bereien inguruan eta bereien ondoan bizi gara eta egoera hori guztia ikusten dugu. Ez dugu zorionez pairatzen, baina ikusten dugu. Eta guk uste dugu hori aldatu behar dela. Langabeziari dagokionez, autokonplazienteak izan gaitezke, baina kontua da Euskal Autonomia Erkidegoaren zifrak daudela Txipre, Malta, Grezia eta Espainiaren parean. Hori baldin bada gure parametroa eta horrekin eta alderatzerik baldin badugu gure ustez akabo.
Eta amaitzeko gauza bat, gure ustez politika gauzak aldatzeko tresna da, edo bestela ez da. Zuk demostratu duzu, Akuarioko errege izateko borondate guztia duzula. Ez dago arazorik, bakoitzak egiten du bere hautaketa. Guk ez dugu inolako arazorik hortarako, baina guk gauzak aldatu nahi ditugu, hobetu nahi ditugu. Zuk atzera begira egon zara, esango dizut gauza bat, garai hartan eta errenta unibertsalaren inguruan eztabaida hori egin zenean, gogoratu nahi dut, herri ekimen legegile batek ekarri zuela proposamena ona. Horren atzean sindikatuak zeuden, ELA, LAB, SK eta beste batzuk hor zeuden, gehiengo sindikal osoa hor zegoen, herri mugimenduare bazegoen. Eta herri mugimenduak eta sindikatuek salatu zuten zuek hemen hori guztia desitxuratu egin zenutela. Bere hemen aprobatutakoa eta benetan beraiek proposatutako eskubide sozialen kartak ez zutela zerikusirik. Eta horri kasu eginez, Euskal Herritarrokek eta gero Aralarrek eta gero Euskal Alkartasunak ere ezezkoa eman zioten desitxuratze lan horri. Orduan ez esan eta ez dena. Diote, herri honetan guztiok ere memoria dugulako eta zorionez bakoitzak berea. Eta zuk esan duzu, eta zuen eredua eta nola gauzatzen da, nola egiten da? Nola egiten den? Esan dizut. Ez da gure eredua, baina proposatzen dugu hitzarmen berri bat. New Deal bat Euskal Herrirako edo kasu honetan Euskal Autonomi Erkidegorako. Eta maila horretan planteatzen dugu 4 oinarrien inguruan, esan duzu ez dudala oinarririk eman, 4 oinarri eman ditut adostasun horiek landu ahal izateko. Bata da, politika publikoak, horretan murrizketarik ez egitea, beste bada zerga erreforma, gure ustez urgentziazkoa, eta adibidez zuek bultzatutako kontrarreforma fiskala guztiz kontrako norabidean doa, eta beste alde batetik enplegua suspertzeko benetako plan bat egin behar dela, eta hortarako planteatzen dugula industrian eta inbertsio sendo eta iraunkorrak egitea, eta azkenik, eta importantena, erabakiak hemen hartzea. Ez ekartzea, beste toki batzuetan, hartzen dituzten erabakiak eta hemen aplikatzea. Gure borondatea egon badago, hemen mai baten bueltan esertzen baldin bagara, eztabaida dezakegu eta agian adostu ere bai. Guk bakarrik EH Bilduk zenbakiengatik, kopuruengatik, indar harremanarengatik bakarrik ezin du, beste batzuen adostasuna behar du. Halako gauzak egin ahal izateko. Eta planteatzen dugu hemen, ea zein dagoen prest, halako eztabaida egiteko, eta horren arabera, halako politika propioak hemen erabakitzeko eta hemen aplikatzeko. Baina zuek erakutsi duzuena denbora honetan, izan da ez duzuela inolako asmorik gurekin negoziatzeko izan. Eta hori lehen aipatu dut, eta orain berretsi behar dut. Eta alde horretatik gure ustez, posible zen gauza batzuk adostea, eta guk, gure parametroetatik atera gara, gure posizio naturaletatik irten gara, kontraesanak sortuz gure baitan, baina hori guztia egin dugu saiatzeko akordioiek bilatzen. Eta zuen partetik eta egon den jarrera izan da, hitz egitera ez esertzea ere. Hori da kontua. Ez da aukerarik egon, mahai baten bueltan eserita egoteko. Eta hori da guk topatu dugun jarrera. Orduan ez dugu ulertzen zertara datorren orain esatea, gure partetik itxurak ere egon dela. Guk aleginak egin ditugu, tematu gara aleginean, eta hala eta guztiz ere, ezinezko izan da, zuen partetik borondate politikorik egon ez delako. Zuek nahiago duzuelako momentuz, eta espero dut laburreako izatea, baina nahiago duzuen momentuz, Akuarioan, 4 pareten artean, bueltaka jarritzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arraiz jauna. Erantzuteko bigarren txandan, Egibar jauna, zure